Mikel Retegi, zorionak gaur bigarren postu ezin izan dezu Oiartzunen bezala garaipena lortu, baina erakusten ari zara Mikel oso ondo datorrela bueltan, behingoz, eta gustu oparoa dakazula. Bai, pena gaur taldearen lan bikaina ezin errematatzea, baina hori esaten duzuna sentsazioak osonak dira eta hori da garrantzitsuena. Ikusi dugu, esprintean indartsua zean arren, hola jendea ere indartsua dela. Abuztuan izango ditugu Euskal Herrian esprinterako lasterketak, Gernika eta baita ere Amurrio seguro behizkota izango dituzula. Bai, lasterketa guztiak hor markatutak ditugu eta rivalitate polita izango dugu Rodrigorekin. Bai. Ilabete gogorrak ostean, hemen zaude bueltan, zorionak horregatik, nola ikusten dituzu urrengo asteak? Gogo askorekin, fisikoki orain ja nahiko ondo nabaritzen naiz eta mentalki uste dut lehen baino indartsuago nagoela. Bakarrik falta zaizu Diego bueltan izatea, ez? Bai, bikote oso ona egiten dugu biok elkarrekin eta gogoak ditut bera ere bueltatzeko. Zorionak. Mi esker.